Arrapaitu gaitu zezenak, Antxon emetitabil, ez da gaixo egitabuela, ez da bakarrik egongo garela, ez dakit, ordua da, non dau? Benetan? Zeuri daiken abil, non zauz? Ni lehiaki deideika harrapatu ditut denak akelarre batean, iazki. Ez dut esango zehazki zertan, baina ordena pixka jartzeko esan dut. Joko dut adarra, datozela, itxaron, Adarra jo eta datozela, Maialen eta irati! Ekitazia bat izan eta joriz! Ze ondo? Ez reza, Daude oso basati, Ez dugu esango zertan harrapatu ditudan, akelarre betean. Maialen, irati, azkenean saio asko dira, ez da? Zuen artean ere konfiantza pixka bat, bai? Bai, ja. Hasiko balira, gehiegi horrela basati egi bilakatzen, nik adarra jo eta lasaituko zarete. Begiren, abil, zinezko da? Zer, jotzea? Bai. Bai? Indarrezko behar da, bueno. Gero batzutan hobeto ateraz nahi, Eta beste atzuen okerrago. Epa! Hori bai! Hori esan da! Maialen eta irati, akelarrea ondo? Erki pasadu. Egia, akelarrean gertatutakoa. Akelarrean. Bertan geratzen dela noski. 15garren akelarrea gurean, 15 zaio! Aupa! 2.600 eta 50 euro pilatuta! Akelarrea asko antolatzeko ematen du horrek. Hasi barra daukagu ia zehazten, Zer? Ez dut esan nahi gaurko azkena izango denik, inondik inora ere. Baina kopuru honekin, 2.650 euro. Zer egingo dugu? Pixua pagao. Ez du egin hori. Bueno, zatitxo bat, baina... Pues, afaltzea jungo gara pixukiekin, gonbidauko diegu. Ados? Ondo. Sekretua gordeta gero, pixkata zerra gutziela. Bai, egida. Eta irati, hortaz aparte? Eta, bueno, esan genuen, jumer gala bisitan. Southamptonea jumer gala pisukidei bisitan, orduan gure ondo. Ondo, azte buru pasa, edo... Gauza asko. Gara kapritxino bat, liburu. Gainontzean gaur asmoa, berriz ere horrela, amildegira gerturatu eta gero... Finalera, era epikon iristea. Almaldin bagia pasa sufritu gabe, hobeto. Ados, ez sufritzea gaurko helburua. Bai, hori da. Animo zorteon. Ando indik, ki, xabat adunatik, zen moduz mutilek? Ez dugu esango sufritzen ari zaretenik, miluzen. Ez dugu esango, laugarren saio dagoeneko, 0 euro hori bai. Bai. Ez din finantzu bat egin, xabat izango da, apurtxu bet helburua be bai, ez da? Bai. Bai, ondo, ala ere, ze moduz, ze feedback jasotzen duzu jendearen aldetik? Ondo. Ondo? Bai, guztua. Gustora, zeue bultzatzen, Bai. ia gertatzen den? Eurra. Bale, zuek, ongi etorri, sorte hon. Bai, mi esker. Izarota Ioritz, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Bueno, zuek iritsi da, lemiziko akelarrea. Bai. Ez da zera txarra, ez da? Ez. Nondi gatoz? Bilbotik. Bilbotarrak. Lagun minak, omen. Ez Bai. lagunak, lagun minak. Txiki-txikitatik alegia? Ez. Ez. Batxiergunik zautu inan. Bai, Bo, duela gutxi, alegia? La urte do. Baina demora gutxian lagun min ere egin zarete. Ados? Batxillergotik orain, zertara egin dugu salto, Izaro? Ni jarduera fisiko eta kirol zientziak eta lehen hezkuntzako gradu bikoitzan nabil. Hori guztia batera? Bai. Eta? Ondo. Bai. Bai. Joritz? Gizarte hezkuntza. Bakarrik. Ez da gutxi, ez. No, egia da, Izaroren aldamenean badiru dela, bueno. Eta denbora librean, Izaro, ez dakit zuri galdetu, ze asko ere zuzuzango? Bai. Bueno, ni atletismoan ibiltzen naiz. Aiba! Ze probatan bereziki? Disko jortiketa. Disko jortiketa? Gorka horbizu bezala? Ez, bueno, zane dute... Belarretara, eta hori... Normalean bai. Bai, helburua hori da. Hori. Noski? Eta hori da, proba hori zure espezialitatea. Guau! Eta marka, zenbatean daukago? 29, 30. 29! Epa! Zenbat buelta bate dira? Epa! Buelta terdi. Buelta terdi eta da! Bai. Bota, ez da? Eta pixua, diskorean? Kilo bat. Kilo batekoa. Epa, Ondo. kontuz. Joritz, zuk zer egiten duzu? Jo, kompetentzia gogorra daukazu gaur Izarorekin ere ez da. Neu, konparata ezer. Ez zerbait, zaletasun bat edo? Lagunea zegoen. Lagunea zegoen? Gimnasio jun nos baiten eta... Hori de garrantzitsua da, Erra? Eta miluzera, ze asmore egin gatoz, Jori? Iraztea. Irabaztera? Bai, iraztea. Ondo. Hori da espiritu, animo. Ederto, beharko nuke behin, Bai. adarra jotzen duzula jakinda. Miluzeko zakuan gaur radi! 16.950 euro!
emango diogu Pablo gure artezleari, bezez. Pablo gure artezlea txalo ero bat berari ere. Entzun! Ez dela ez dut bagerik emango, idazki. Bai, osondo? Ze biriki. Ze birikak, Ze biriki dagozu. Izaro Joritz, hasiko gara leian. Fotokumeak triboren berbak edo ikusi-makusi zeuentzat. Guretzat ikusi-makusi. Zuentzat ikusi-makusi. Iritsi berriek, nahi izate dute. Ondo, Maialen eta Iratintzat? Triboren berbak, fotokumeak. Triboren berbak. Triboren berbak, ekitxa bat? Fotokumeekin, ikusiko ditugu. Ederto, basiko gara, Maialen eta Irati ia lortzen ditugun puntu asko. Triboren berbak, badatoz, burua makurtu gabe diskotik ateratako hitzak dira. Ia gozatzen dugun, denpora. Zirkulo biziotsua. Fereka. Zirkulo biziotsua. Sorgin gurpila. Errukia. Gupida. Eroritako ostomultzoa. Orbela. Leunki, emeki egindako ukitua. Fereka. Ondo, Aparra. Bitxa. bikain. Nora ezean da bilena. Alderraia. Ondo. Antxeta, mokogorria. Kalatxoria. Marmota. Muxarra. Aupa. Dale! Osondo. Esan dute, gaur ez dugu sufritu nahi, markagailua zeratik bete. Gaur lehenengo asmauko da. Hau da bidea, puntu. Osondo. Lerto. Eikik eta Xabatek helburua tankeragoa izango duten oski. Beti. Bertsoa primeran osatzea legia. Erne, gaurkoan gainera, aurre iritzi guztien kontra eta txirritatxo filosofiko jarri baita, sexu kontuen bueltan. Zurrumurru eta bil. Zerbait aurrera zen ezak edo, txirritatxo. Ona. Ona da? Ona dala. Bertxotan ez ezik. Zurrumurru edo. Ados, neurri guztietan gainera, ezta? Zortziko txiki handi. Berdin da. Ekisa bat hemetxe hitzak. Boazen ba. Sexua definitu. Liteke Zorte handi bat. bezala Plazer emanez ondo. gozatu Beste norbaiten. azala Baina zortea esaten. gutxi Bilatu egin behar. dala Batzuek asko, batzuek. gutxi Beste batzuek. bezala Foto batzuk. Bai. Foto batzuk, ekisa bat. Alere, esan, abesten honati ez, Bai. Bertu esatzen Ondo. honati ez, Bikain. Bueno, badakigu eguneko ez daukagule foto batzuk ditugulako, baina ia zertatu den? Bi akats bakarrik aukatzuek. 6 onak, 60 puntu betiko bat osondo. Txirritatxok. Luma fina, Luma fina, ondo. Izan eta Joritz, ikusi-makusi, ondo? Lehian hasteko prest? bai Eta 100 puntuak jasotzeko prest, seguru. Batetik 8 aukerak, gatza, azukrea, arrautza, olioa, limoia, jogurta, irina, gurina. Jogurta, Izaro. 6. Gurina. 7. Arrautza, Joritz. bi Gatza, Izaro. Bat. Azukrea, Izaro. 2. Olioa. 5. Irina, Joritz. 8 Limoia, Izaro. 5. Jogurta. 6. Gurina. 8. Arrautza. 3. Gatza. Bat. Azukrea. 2. Olioa. 4. Irina. 7. Aupa! Sekulako da! Azte lana Izarok! Disko jaurtiketan, bista ere trebatzen da nola bait? Berezko duzu hori. Berek itxita dana. Oso ondo, 100 puntu bikote. Oso ondo! Zara, harri. Maialen eta Irati, ondo hasi gara, Bai. sufritu gabe. Oaingoz lasai. Sufritu ez eta gozarazi gainera, inuntzio batzuk egin da. Hartu lekuan mesedez, ekitatxa bat bezalean. Lehenbiziko erronda, lehenbiziko 3 kontzeptuak, denbora. edan Ondo.
Oina, zapatilla. Naztu. Matxakau. Ez da matxakatu ez? Patxarana. Ez. Bota. Nasi. Bai. Batidora. Bigarrena. Bigarna. Umea. Bai. Ume asko. Aurtzaindegia. Oso Oso ondo. Zorabiatuta. Medikua. Bai? Bai. Medikua eta... Biktima egoera honen. Egoera honen. Biktima, bueno. Bata medikua da bestea. Alta eman. Bai? Bai. Nori? Alta eman pazientia. Bai, oso. Bezeroari. Eta? Oina. Baba. Hanka... Ez, hartu lekue. Gaztatxoa ez du leku. Bai. Ez dakite oinarekin ze lotura? Kolorea. Kolore gorri daukelako. Bai, gorria. Ez genuen ikusten bez, ez genuen ulertzen. Gazpatxoa. Alere, ondo, nahasten Gazpatxoa eta zen. gazpatxoa. Bai, Ez que erekin nola egin. Eta medikua eta bai, biktimarik eta momentu. Biktima. Ondo dagoen biktima, gode izan da oso... Oito sakona, baina... Bi, 50 puntu. Literatura da, goi mailako literatura. Bai. Poesia, oxymoronak. Ja. Bai. Egisa bat, igual tokatuko zaigu alako egoeraren bat orain, Hartu lekua mesedez, Izaro eta Joritz bezaldean. Bikote, gozen, Denbora. Ea baiki. Erregea. Eba? Obra langilea. Ondo eki. Ondo ari da, Bai? Zer da hori? Nekazari bat, Ez. Bota proposamenak zuek. txapela, Bigarrena. gidaria, Gidaria. Taxi gidaria. L, Zer da? gidari, oza, berri bat, Gidari novela. Ta, zer da? L-a. Ez? Ez. Ze. Karratu bat. Bai. Gidariak zer dauka? Zu, L, Bai. berdea. Bian hartan egiteko hirugarrena. Pelotaria, Pelotaria. Eta? aurrelaria, Tatxelaria. atzer, Ez. bole, Zesta punta. Segiten atxikia, Ez da txikia. Zer da hori? Zer da hori? Hori? Txabat oso ondo egin. luz, zabale, Ai, hartu lekue. Jupa. Fosila. Lehenenkoa, Ondo aurkitutakoa, bai. gidabaimena. gida bai. Elea baino. Gidabaimena. Bai, ba. Bai, eta... Eta gantxoa. Gantxoa oso ondo, Xabat. Ekikatara da, Xabat egantzue. Bea pelotaria. Ibiltzen izan, eta horretik. Ibiltzen nabaritu zinen. da, Ondo markatutako gantxo izan da, Zema denpora ibili zinen, Xabat? Pelotan? Kadete gartea 16 urte. Eskuak eta? Ondo. Bai. Alan pilotari gustukoen eta? Altuna. Ze gantxoak, Bai. Erto. Bueno, puntu bari geratuko gara. Oh. Izaro Joritz. Puntutxo batzuk, imintzio batzuk, igual disko jaurtik eta tokatuko da. Hartu lekua, mesedez, Maialen eta Irati bestaldean. Hirugarren erronda, bixi. Bai? Ozen ba, denbora. Vale, lauki bat, armairua. Ate bat. Atea. Beltza. Beltza, Zer da? ate beltz bat. Atea, benarnia. Haundia. Bestera batera? Izaro beste modu batera. Frontala. Bai, bueno. Vale, No, armairua. no. Vale, Aitzulo bat. aitzulo bat. Bai? Bai, sartu da. Ja, bigarrena. Bai, Ondo? Eskorpia. Bai. Eta hirugarrena. Hirugarrena. Hau elkarrekin, Lapurtu. Zar batei lapurtu. txakurra. Itxu bat. Osea, norbaitek txakurra lapurtu beste bati? Ez. Ez. Vale, Bat da. lapurra. Bat da lapurra. Eta bestea polizia. Eta polizi txakurre. Eta Bestean hola zen duzue? polizi txakurre. Txakurra, poliziaren txakurra. Txakurtzainaria polizia. Bai. Polizia titulurik ez, zainari titulua jarri dugu, baina funtzioan hola bait. Bai. No? Bai. Bai, za? Eskorpio dira, Joritz? Fizikoki ere? Hola, No. Alere, begire gona eta, karo, loturarik ez dut egin. Bai, ez da egon behar loturarik, bez? Zergatik? Imintzioka Ondo, librea librea da. da. Gu bezala, Bai, ba. bizitza bezala. Venga, danak, hiruroina puntu!
Ni zuri galdetzen, Antoni galdetzen. Da harrapatu bai dituzu. Ez, eskorpioi buruz, Maialen Irati, zerbait badakigu? Hola, datu interesgarririk, Eskorpioa buruz. divulgazioa, biologia, dena dira pozitxuak? Esan que bai. Bai, nik uste baiet. Bai. Hor punta hortan. Bai. Hilgarriak? Hilgarria danak? Danak ez. Bueno, danak ez izango. Denak ez. Ja, personaren arabera pixka bat. Guretzako igual bai txiki gehala. Pero gutxi behar. Maialen Irati eroglifiko batzuk, eskatu plus bat. Bai, Zuek, egia esan bai. Eskatu plus bat, onala, Merezi nire duzue, zatozieta. merezi duzue. Eroglifikoak, erantzuteko prest? Bai. Lehenengo bat denpora. Lorez bete da, Ogia, gia, ogia ez. Tostada? Bai, Tada. tadak. Lautada. oso ondo. Bo. Oso ondo. Lau tostada. Ikusten dugu tos ez, lehenengo silaba ez dugu behar. Lautada. No. Ondo. Arabako lautadari buruz, daturen bat? Nafarroko lautada, osea, nire herrin. Dago. Bardeek, Noski. bardea. Nik Arabako nahiago, Arabako lautada egia zan, baina... Abornikano eta... Hori bai, ere claro. pertsonaren arabera, noski. Lauta bat edo beste aita edo ama, betiko dilema horiek. Maialen eta Irati, bigarren eroglifikoa denpora. Zuk asmatu duzu, Dako, Dako ira. Kondaira. oso ondo. Oso ondo. Kokordi ikusten dugu bertan barruen da Durangoko azoka, orduen kon, da eta ira doaz. Kondaira, bikain. Eskorpio bezala ondo zorrazuta, Bitik bi, za, Bai. deun mundu! Oso ondo. Egixa bat. Eroglifiko pare bat. Utsi, Bai, bai. Biak asmatzeko, bueno, posizio hartuta, Bai, Ja, ja. superboteren posizio hartuta, lehenengo eroglifiko bat idanok denpora. Udan alokatu dugu, Bai? ia? Ekixo bat? Na... Ze ikusten da? Na, baina... Platano bat, Platano ez, Na. banana. bai? Kana... Egin Kanoa. eragiketa? Kanoa. Ez, egin eragiketa. Banaka. Epa, Gertu? banana bat ikusten dugu, banana bat. Eta eragiketa egiten dugu, ken sodioa na. Bana. Eta karadoaz, karabana. Karabana, alokatu. Kanoa ez, beste ibilgailu bat behar genuen. Segundutxu bat, behar genuen. Bigarren eroglifikoa, denpora. Gainditu du, ezarri genion. Hasi irakurtzen. Ulibonka. Hasi irakurtzen? Erro... Bai? Erro hili. Ez, esan zulen? Erro? Errobonka. Erronka. Erronka, Hostia. oso ondo. Harkau. Willy Wonka. Bueno, bonka ikusten dugu, erro, ubebiko itzaken dute, onka, erronka, oso ondo. Bai, oso gertu egonagatik ere batzutan ez da ikusten, baina, epa, ondorioz, hostia, esan duekik, baina, barkatuta, arazorik ez. 50 puntu beraz. Susana, baki banatzezune? Bai, ondo. mugak eta nifatu. Humoraren mugak markatzen dituzu. Hemen oso hau. ondo. Izan eta, Joritz, eroglifikoek zer? Etxetik eta ondo. Ondo, etxetik ondo. Etxetik ikusita ondo beti. Egitea da asko zobea. Bestienak eta, zemuz, joan dira? Bueno, Ondo? Orduan ikarabarik. ez. Zegunantzat, Ikara erto. inoiz. Pasen guazen. Ba, lehenengo eroglifikoa hause denpora. Nola nahiago duzu ordaindu? Hasi irakurtzen. Partitura. Ez? Irakurri? Kanpai. Hasi irakurtzen? Kanpaia. Notak? Ah. Do... Bai? Dolarra, Dolarrekin. kanpai, Do, la, re, eta kanpaiak tan dolarretan. Bai, kanpaiak kin egingo balu, bai, baina tan egiten baitu. Ba, gertu. Bai. Izan da Joritz, bigarren eroglifikoa denpora. Eroglifiko hau, bada, asmagarria. oso ondo. Oso ondo. Birikietan ikusten dugu asma daukala, eta gariari erre bat gaituta garria, asmagarria, oso ondo. Eta Joritzek txalo, bere ikideari. Bejon dizula. 50 puntu, oso ondo. Oso ondo. Eta txalo orain, itxaso Eliza goien miluzeari. Oso ondo. Iruñari izan baita, hor badakizu zezen plazapean parkin bat ere badela. Neukera biltza dutena. Ahí está, bertara Bai. joan dagoan. Parkin horretan, kartelak,
hainbat hizkuntzatan. Hala ere parkinetako kartelen mundua, bai. Emankorra, Bai, oso, bai. zazpiketarako. Frantsesez, ingelesez, alemanez, espainieraz, kartelak dio, debekatuta dagoela bertan jatea, lo egitea, edo kanpatzea. Euskaraz ordea debekaturik dago, auto barruan lo egitea. Beste biak ez. Ondo. Euskaldunok Iruñean baditugu privilegioiek. Oso Legia, ondo. ez balazago parkinean, jan, kanpina jarri bertan, ezagit horri privilegioa den, baina, bueno, beste egin ezin dutena, Euskaldunok Euskaldun izateagatik egin dezakegu. Itxaso Eliza, goien begon ditula, eskerrik asko gaztegatik. Ondo. Mi esker. Folklorea gaitik. Bai, ba. Ez da, adarra izango. Folklorea, adarra? Adarra? Luzeko zurrende, adarra! Kontuz, zaintu adarra, Jupa! Ia indartxu! Apa zuek! Apa zuek! Arratia institutotik gure publikoa. Ez dut egin dudala gastatu adarranik. Bertara iritsi denerako ja ondo. indarra galduta. Maialen irati, Bai? komo deina? Bai, Jokoan, espero. lasaitasuna ere, bai? Nola bait? Daita. Ja ba, urduri altzaude, Bai. bai? Eskuak zer dion. Ze koloretakoa da Warner Broseko Porky, txerritxaren jaka. Gorria, urdina, berdea, horia. Bai. Gorri. Gorria. Ekita xabat, Urdina. Porky, Porky, bai? nuestro rey. Bai, Porky. Favorito. Sin Hau igual. harrapatu. En ese vocal, ekile bat? A. Ah? Maialen irati. Entzun. Epa! Ondo. Ez da erantzuna hori lasai. Ze urtetan galeratu zen asti hau? 98an, 2002an, 2008an, 2015an. Ze urtetan? Zoro modu. 2008? Ekile bat? 2002. Ona. Erre batzuk eta ze vokal? O. Oh. Besta borik. Horik? Askatu nahi duzu ere? Ez ez. Ez? Lana ziok. Illa. Aurrera ba. Nola du izena, Argazkiko herriak. Hondarribia, Hondarroa, Orio, Pasai Donibane. Zer herri da? Orio? Ziriak zirikoen kalen edo arralde. Esan nahia, karamako, ka eta dar. Bokala? Bai, urduri altzaude? Galdera kasu honetan eskuari dagokiona, Bikote? Eskatu nahi duzue? Ez. Aurrera ba. Lurrako paro Ematen ditu bere frontu badatzean. Eta gure baserrian. Uf, hit bat, Nola zuen izena, Carlos Arguiñanok ETV baten gidatu zuen saio honek. Otorduan, jat, sukaldean edo goxo. Bai. Agian txisti zelan zan, ezin dana kontatu. Bai, ba hori. Bai, mugan dago. Erantzun bat? Ñan-ñan? Ñan. Ega. Izan zitekeen, Goxo. Goxo. Eki eta xabat. Otorduan, Oso da! Hori bai. Ge eta ze vokal izaro eta joritz. Bai? I. Edo. Hortxe, urduri altzaude. Zara joritz, saiatu nahi duzue? Edo? Aurrera ingo dugu. Aurrein. Maialen eta irati, azken erronda. Erronda, adi danok errebotietara be bai, Nor da Argazkiko puntista? Cosme Agirre, Ruben Balio, Mikel Manzizidor edo Jokin Arbe? Erantzun bat, txikote? Jokin Arbe. Eta zuzen, erantzun gainera oso ondo. A ver, zein esan dugu. Zeta, ze vokal? U.
Falta da. Urduri altzaude. Bai, bale. Hizketan listua irenstea gezurraren adiera da. Zuzena da? Ondo! Como adina? Hori datu zientifikoa da. Bai. Bai, hola, irentziz gero. Datu zientifikoa, ondo. Eki, Xabat, lanerako prest. Bigarren eskua, zauena, eutxi. Lanak aurrez egiten ez badira, ze urtetan jarri ziaten Bilboko Alondegiari Azkuna zentroa izena. 2014, 15, 16, 17. 2016. Errebotea. 15? Errebotea. 2017. Lau. Bokalik ez, bi B, bai. Aurrera, ekita Xabatekin. Ze herrialdetakoa da, entzungo dugun irratikatea. En esa Italia que era la anfitriona y que fue eliminada por Argentina en Nápoles. Colombia, Ecuador, Bolivia, Perú. Pikote. Bolivia. Errotea, Ecuador. oso ondo. Eta hor txeka batzuk, bokala. A. A. Mordo bat. Ekitxa bat aurrera zuekin. Ze santuren izena hartzen du Bilboko katedralak? Done Jakue, San Tomas, San Juda, San Simón. San Tomás. San Tomas. Errebotea. Done Jakue. Bilbotarrek, asmatu. S batzuk, beste bokal bat. O. Asmatu, Izaro, Joritz. Ke ba. Ba, ekitxa bat. Mi ritmo, bueno para gozar. Mulata. Oieko. Zein da Santana gitarrista mexikarraren ponte izena? Gabriel, Humberto, Carlos, Ernesto. Ernesto. Ez, errebatea. Humberto. Humberto Serranori musuan dibet. Epe. Epa, Maialen Irati. Carlos. Carlos Santana. Santanaren gitarra. D. Agertu da, bokala. Ze bokal. E, I, U. E. Askatzeko aukera. Maialen, Irati. Lanak aurrez egiten ez badira. Ez, azken erronda orduen, ekixa bat, eutxi albada. Herrialde katalanetako ze lekutan sortu zen Fideua, Katalunia, Balear Uarteak, Andorra, Valentzia. Ze ona. Non? Valencia. Valentzia! T batzuk, I eta U aukeran. I. I. Azken aukera, askatzeko, eki, Xabat. Ondo irakurri eta bota aukera bat. Komo ina jokoan. Lanak aurrez egiten ez badira. Bota? Bota erantzun bat? Albokariaren. Segi? Lasaiak. Lasaiak, huts. Ez. Ez que ez dakit, ez dakit. Pasai. Albokariaren masaiak huts. Albokaren doinua. Saiatu araba, Bikote, ez da posible izan. Komo dinek ez? Izaro, Joritz, zuen aukera orain. Zuen eskua hirugarrena. Kontuz norekin elkartzen zaren. Ze eraikini egin diogu Zuma Euskalduna Jauregia, Artio Museoa, Iberdrola Dorrea edo Bilboko Guggenheim Museoa. Bilboko Guggenheim Musai. Errotea? Euskalduna. Hori bai. B batzuk, bokala? A. A?
Eta aurrera. Zeitz ez tali diogu porrotxi, malgukiarekin. Porroz nerekin hilko da, Jose Marirekin. Nere hilkutxa pentsauta daukat nola izangoan. Bai? Bai, izango ditu... Izango ditu biboteak, bizulo, loreak, koloreak. Bizulo. Bai, izango ditu bizulo eta horti zapata gatako dira. Isa, eta ze bokal? Izaro, Joritz. Bueno, musu erraldoiena munduko porrotxeri, klaro. Honena. Izaro, Joritz, aurrera? Bai. Ze udalerritan dago argazkiko portua? Elantxoben, Mutrikun, Ien, Getxon. Begiratu ondo. Bai? Ea. Getxo. Algortako porto zerra, ederto. Te, ze bokal? O. Kontuzunarekin elkartzen zaren. Probatu nahi? Edo? Aurrera ingo dugu? Entzun? Orain horrean zerata, odalata metza, piztuak dira. Zugatik bihurtu dira nire makoan, ametzik kantatu zoan. Boa, norrentzun dugu kantuan? Lourdes Iriondo? Lourdes! Estitxu, Salome edo Maite Idirin? Kike gutxi digu kaseta? Bai, zalea. Zerratu Joritz? Maite Idirin. Taratatatatatatata. Lourdes Iriondo. Lourdes. Eta zuzena. Estitxu. Ai, Salome, Salome zen ba. Eurovision erasi zuen honek. Espainiarekin, desde que llegaste. Bai. Eta gara euskarazko bertsioa. Batzuk agertu dira bokalik ez noski. Eta azken errondara, Salto, Izaro eta Joritz, nola du izena argazkiko sukaldariak. Pili Manterola, Elena Artzak, Najat Kanatxe edo Nikola Sapradera. Pili Manterola. Pili? Noski ba. Pili, oso ondo. Pili barrako Pili. Getarian. Ene, ze bokal? Bokala? U. Ez dago urik. Hori jakin da, askatzeko aukera. Obeda manta hon bat. Amorante txar bat, baino. Aukeran. Manta hon bat! Zondo! Asondo! Modina, Izaro eta Joritz entzat ere. Ba markagailua jonele da, daude zein da zuzenaren aurretik. Lare udamarretako modina. Maialenek eta iratik. Ekisa bat, 220 puntu. 320 eta komodina Bilbon Izarok eta Joritze. Zein da zuzena? Ausart, eki, xabat, atzetik eta komodin gabe. Ia zertatzen den. Zein da zuzena? Lehenengo errondan, jakin nahi duguna da. Adi, bandera zuria, gorria eta urdina duten herrialdeak dira. Bangladesh, Tailandia, Frantzia Erresuma Batua, Herbereak, Chile, Islandia, Kuba, Panama, Albania, Argentina. Erresuma Batua. Kolore horiek ikurrinaren antzeko egituran gainera. Ekisa bat? Frantzia. Bai. Izaro Joritz. Tailandia. Lerro gorri zuri eta urdina ditu, horizontalean tartekatuta. Maialen, irati? Herbereak. 3 lerro, kasu honetan. Ekisa bat? Islandia. Ondo. Izaro eta Joritz. Kuba. Horixe. Maialen, irati? Chile. Azken zuzena, ekisa bat, ondo begiratu. Panama. Panama, zuzena da, haupa! Bai horixe, 150 puntu. Eki eta Xabatentzat. Zondo, Ekita Xabat, zeuk erantzuten hasita, bigarren errondan, marroiak dira. Getariko arraunlarien jantzia, Indiana Jonesen kapela, Sintxanen bekainak, Nekostaren enborra, Nakarren disko berria, Minan liburuaren azala, Larruneko trena, Lupetza, Nire begiak, Zierbenako bandera, Simpson darren sofa.
mintzen naute. Bueno, zeu. Eki Xabat. Getariako arraunlarien jantzia. Osondo. Izaro Joritz. Indiana Jonesen kapela. Maialen Irati. Bai, esan. Esan zu? Simpson darren sofa. Marroia da, bai. Ekita Xabat. Iaskiren begiak. Parean zen duten. Izaro Joritz. Nekostarren enborra. Enbor marroia du, bai. Zuaitza da. Maialen Irati. Minan liburuaren azala. Grisa eta urdina da. Eki Xabat. Zierbenako bandera. Marroia da, bai. Izaro eta Joritz. Laruniko trena. Egurrezkoa da, marroia beraz. Eki Xabat. Sintxanen bekainak. Bekain beltza ditu. Eta Izaro eta Joritz. Errematatzeko aukera. Lupetza. Komodina erabili barik, Ondo? Arriskatu, eta irabazi, 150 puntu. Loia basatza, ederto? Eta Izaro eta Joritz, zer bukaziko zaret erantzuten, 3. errondan, adi, 1000 metro baino altuagoak dira. Gorbeia, Jaizkibe, Laizkorria, Uñamendi, Iruerregen Maia, Eskaurre, Kukuarri, Txamantxoia, Urko, Otxogorritxipia, Idoia. Gorbeia. 1482 metro. Iruerregen Maia. 2456. Eki Xabat. Aizkorri. 1528 honek. Izaro Joritz. Jaizkibel. 555 metro ditu. Maialen eta Irati. Txamantxoia. 1941 metro. Eki Xabat. Auña mendi. 2507. Komodina. Komodina. Erabilita errondan aurrera. Otxogorritxipia erakutsi du. Ekita Xabat. Idoia. 1754 metro. Sare barik, Maialen eta Irati asmatu behar. Ezkaurre. Beste behin ere, miraria, bai? Bai! Zuzena da, 150 puntu Maialen eta Iratirentzat. Maialen eta Irati zer da, 560 puntu sailkatu dira gaur ere. Eki Xabat, 370 rukitu dugu, 470 Izarok eta Joritzek. Azken lehia ikusi dugun gaur ere. Eki Xabat, zuen espezialitatea gainera, gailurrak eta altuerak eta... Bai, baina orden da. Altura handiko proba egin duzu gaur ere, 4. saioa. Dirurik ez, hori xepena bagarra? Ondo bai, zer moduz? Esperientzia bai, esperientzia. Zer dara magu etxera, hori da galdera? Esperientzia. Bai. Bai. Emozioz beteta. Xabat barrutik zelan ikusten da hau? Txikigua. Begira, objetiboa izan da. Ondo? Ez berezik unki garria baina, eki. Jende jatorra ere, edo. Bai. Bai, ez da. Oso ondo, oso ondo. Bueltazeko moduan orduan. Bai. Eki Xabat, hau pasu Apo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste gailurru bat igota. Maialen eta Irati, aurrera miluzen. Bai. Atope. Bai, ez da? Bai. Zuek mendigo izale honen pare, emozio muturreko tarata ondo ituta zaudete noski. Izaro eta Jori, zuk ero sofin? Bai. Gaur eritxi? Lasai. Aurrera indu? Gustora. Bai, ez da, lasai. Bai, lasai. Eroso. Eroso. Orain eroso bai, erne ere bai, Bai. Mendian oso garantzitsua izan dena soka ondo heltzea. Baita sokatiran ere, erantzuten lehenak zuek, hartu lekua beraz, goazen sokatirara. Eta denbora. Ze itxasora heltzen da Zadorra ibaiko ura? Kantori itsasora. Mediterraneora. Ze animalia da Alabesen maskota? Babazorra bat.
Azeria da. Azeria. Euskal Herriko zein lurraldek du azalera txikiena? Paso. Zuberoak, zenbat zuhaitz daude Gipuzkoako armarrian? 2. 3 daude. Ze urtetan ikusiko da lurretik berriro Halley kometa? Paso. 2061 orain urria bada, ze hilabete izango da hemendik urtebetera? Urria. Urria. Euskal Herriko ze filmek irabazi zituen 10 Goya 2017an? Loreak. Handiak. Zein taldek irabazi zuen lehenengo Euskadi Gaztearen maketa lehiaketa? Paso. No. EH Sukarrak. Tenerifen 6ak badira, ze ordu izango da gurainen? 5. 7. Ai, 7. Zein zuhaitzen adarra darama bakearen usoak mokoan? Erramua. Olibondoarena. Zenbat petalo daude loreak mendian logo zaharreko bitxilorean? 5. Nork idatzi zuen Charlie eta Txokolate Fabrika liburua? Paso. Roaldalek, zein da Heidiren lagun hauntzainaren euskarazko izena? Paso. Pello. Zein da Frantziako glaziarrik luzena? Paso. Mer de Glace, zein oian deitzen zaio munduko birika? Amazonas. Bai. Nork diseinatu zuen Arantzazuko basilikaren fatxada? Oteiza. Osondo. Euskal Herriko ze lurraldetan daude Añanako gatzagak? Araban. Araban. Zer esan nahi du txai hitzak hindi hizkuntzan? Laguna. Tea, nor zen eguzkiaren jainkoa antzinako Egipton? Ra. Ra. Noiz irabazi zuen Argentinak estreinakoz gizonen munduko futbol txapelketa? 2022. 78an jarraitu atxotiza, kalean uso, etxean. 8. Osondo. Nork abestu zuen 2024ko korrikaren abestia? Paso. Mursegok. Zer galdu zuen errauskinek? Zapata. Bai. Nor izan zen 14.000koak igo zituen lehenengo emakumea? Edurne pasaban. Osondo. Medikuntzako zein espezialitatek aztertzen du odola? Hematologia. Osondo. Zein hiritan dago Carlos Arguiñano jatetxea? Zarautza. Zarautzen. Nola du izena Tafaila zeharkatzen duen ibaiak? Arga. Zidakos, zein hiritan dago Europa Biltzar jauregia? Bruselas. Gasteizen, zein da atmosferaren azken geruza? Estratosfera. Exosfera, zenbat da 7 2 gehi 9? Joan gara. Maialen eta Irati, gaur ezin finaltxo egin. Baina ondo. Bueno, apurtuko dugu, dinamika. erratxa honien egon zarie, baina lere irribarre ederregaz agurtuko zaituztegu, turrengo miluzen zegoen zain. Hau paneska, Hemen txaituzue, Izaro eta Joriz finalean, gaur platora iritsi, eta aurrerainoko bidea egin da, Jorizek esan du, lasai, eroso. Bai, irabazta torri garara. Bai, ez da? Ondo. Bai, ondo. Baina Hasiera urduritasunik bat ere ez. Urduritasunik bat ere ez. Ez, zertako. Ondo? Egia da, bai. Esan nahi dut pragmatismoa eta hori guztia, baina kopuru batzuk mahai gainean jarrita Igual dirutza bat abolakon. Ez da, dinot, gaur, bai, ingo duzu? Venga, Gaur, zakuan, jokoan, 16.000 Itxal, Teknika da. Itxal. Ia. Segi. Hasi berriz. Hori bai. 16.000 euro. Arratiako publikoari ere adarra, Adarra saria zuen. Eto, etxeko deialdia gurekin bat egiteko, egiaztapenak dituzu, badakizu aplikazioa barrizuta dagoela. Izaro Joritz, geografian eta honak? Bueno, urta eta nintzen geografia ikasten. Oso ondo, Joritz? Baina, txarra nintzen horretik ikusi dut. Ba, lehenengo galderia da. Geografia, bai, gustatzen zaie. Politika kontuek eta? Ondo, Nazioarteko politika kontuek eta? Ondo, bai. Ondo? Sovietar batasunat esan da, badakigu zer dan? Bai. Sovietar Errepublika Sozialisten batasuna. Bai. Oso ondo. Batzer egingo dugu, urte batzutan, herrialdea handia osatzen zuten hainbat gaur egungo herrialdek, eta horrekin egingo dugu jolas. Izaro Joritz, sorte honon, gaurko galdera, Sovietar batasunaren parte izan ziren denpora.
Estonia, bai edo ez? Bai. Finlandia. Ez. Kazajistan. Bai. Ez. Armenia. Bai. Albania. Ez. Bulgaria. Ez. Pakistan. Ez. Moldavia. Bai. Eslovenia. Ez. Azerbaijan. Bai. Georgia. Bai. Egiaztatu egingo dugu. Bai! Lehenbiziko Anabaikako osatuta! Izaro eta Joritz! 1000 euro zuna dira! Izaro eta Joritz! 1000 euro! Eskuratu dituzue? Urrezko galderaren atarian, adi, zakua jokuan egon daiteke gaur Miluzen eta 16.450 euro Miluzeko zakuan. Izaro Joritz. Karabaj garaiko bigarren gerran aurrez aurre borrokatu ziren bi denbora. Azerbaijan eta Armenia. Bai. Bai, Azerbaijan eta Armenia. Eta Armenia. Fijo. Ze moduz? Ondo lasai. Bera lasai. Zer da galdetu duguna, Joritz? Karabaj. Badakizu? Bai, naro kagarjera. Mila euro eskuratu ditugu. Geixone du. 16.450 ondo? Bueno. Ez Ez gara da kexatuko, txarto. Izaro eta Joritz, urrezko galdera. Karabaj garaiko bigarren gerran aurrez aurre borrokatu ziren bi. Azerbaijan, aukeren artean. Zer? Lasai. Zuzena da? Bai. Karabak garaia eskualdean gertatu zen gerra hau, Azerbaijan eta beste lurralde baten artean. Zerrandara begira gaude 1000 euro, Izaro Joritz. Eskuratu ditugu, 11koa osatu eta gero. Urrezko galdera, lehenengo pausu eman dugu. Bigarren eman da, zakua banatuko genuke. Etorri, eta zakua eraman. Bai. Izaro zer? Ni... Bueno, esan. Joritzek dio Zer egingo lasai zenuke? dagoela. Lasai, Bai, Ni lasai, zer egingo zenuke, Izaro? 16.000 eurorekin? Ba, bidaiaren bat edo, eta... Joritzek zer egingo luke? Tenerife jun. Tenerifera. Bai. Hola, eguzki hartzea. Oso ondo? Tenerifera jun esan du, bere euskalkian. 1000 euro eskuratu ditugu, adi, Miluzen zakua banatu dezakegu, 16.450 euro, lehenengo pausua eman dugu, Azerbaijan eta Armenia erantzuna zuzena da. Lehenbiziko zakua